Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Marion Elizalde izango dugu hemen gurekin platoan. Eta ondoren Oinak Odeietan programako koordinatzailea den Maitena Muruzabalekin hitz egingo dugu. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1957ko abuztuaren 11an Richie Ramon estatubatuar bateria eta De Ramones taldeko kidea jaio zen. Gainera, 3 urte beranduago, 1960 urtean, Carlos Sobera, Barakaldotar aktorea eta telebista aurkezlea jaio zen. Bestalde, abuztuaren 11an ere, baina 1986an, Rafael Kubelik txekiar musikagilea eta orkestra zuzendaria hil zen. Eta azkenik, gaurko egunez ere, baina 2014ean, Robin Williams estatubatuar aktorea hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Nafarroak 229 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. 229 kasu aktibotara igo dira adinekoen egoitzetako kasuak non jada 77 dauden. 12 eta 15 urtekoen 43 lauak txertatuta dago eta edo datorren astean txerto jasotzeko hitzordua du. Jimeno kontseilariak koronavirusaren bilakaera eta datorren ikasturtearen hasiera aztertu ditu Nafarroko gurasoen elkartearekin. Osasun departamentuak aste honetan espero diren temperatura altuen aurrean eguzkitik babesteko eta hidratazioa mantentzeko garrantzia azpimarratu du. Kultur ondare ez materiala zabaltzeko proiektuetarako laguntzak eman zaizkien Nafarroko 13 erakunderi. Muga gotortuak 8 autonomia erkidegoetako 25 gazte Nafarroko Pirinioetan bildu ditu frankismoaren bunkerrak berreskuratzeko. Gaurko komunikabideen aztalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroako egoitzetako kutsadurak irokoiztu egin dira astebetean. Argazkian, bunkerrak ageri dira. Hortaz gain, Espartzak ikasturte politikoaren balantzerako Navarra Sumaren logoa kendu duela azpimarratzen du Notiziasek. Eta Nafarroak ebetik 85 milioi gehiago jaso dituela ere nabarmentzen du. Bestalde, 34 urtetik berako langabetuen 83%ak ez duela prestaziorik kobratzen jakinarazten du egunkari honek gaurko azalean. Gainera, Hezkuntza Sailak ez duela lanaldi zatitua berreskuratzea baztertzen ere aipatzen du. Eta amaitzeko argiaren prezioak gehienezko prezio historikoa gainditzen duela nabarmentzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra 24 urtetik berako 5 nafarretik 4 aldi baterako lana bakarrik aurkitzen dutela da. Argazkiaren bidez, sugarrek Grezia itzaltzen dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, astebetean, Nafarroako egoitzetako positiboak hirukoiztu egin direla jakinarazten du. Baita Hezkuntza Sailak ez duela orain lanaldi zatitua baztertzen ere. Bestalde, Iruñean alkoholagatik eta drogengatik positibo gehiago atzeman dituztela aipatzen du egunkari honek. Gainera, Fustinanan eta Kabanillasen golf pilota gisako txingorra egin duela ere aipatzen du. Kirolei dagokienez, Messik PSG-rekin sinatu duela azpimarratzen du. Horretaz gain, izena emandakoen 75% sadarrera sartuko direla jakinarazten du. Eta azkenik, Gurbindo brontzearekin itzuli dela aipatzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Oporrek txertaketa kanpaina moteltzen dutela dio titularrak. Argazkiaren bidez aldiz, estatu intsularrek hondamendiaren ertzean alarma hotsa jaurtitzen dutela jakinarazten du. Bestalde, Abdulaye Kulibaliri eskaintzen dio tartea azalean, Gineatik bidasoan hiltzen egindako bidaia aipatuz. Eta bukatzeko, laboaren lekeitioak sormenaren pizgarri bezala azpimarratzen du. Eta berriaren azalarekin bukatuko dugu. Titularrak dioenez, Hego Euskal Herrian 12 urtez gorako herritarren 21% falta dira txertoa hartzeko. Argazkiaren bidez, iesa handitzen ari dela nabarmentzen du, Afganistanen kasua aipatuz.
Gai aldatuz, Azpeitian, elkarretaratze handi batean langile baten heriotza salatu dutela jakinarazten du gaurko berriak azalean. Gainera, musika, dantza eta antzerkia batu dituen Gernika ikuskizunaz ere aritzen da. Eta amaitzeko Nigerian urtea hasi denetik 1000 ikasletik gora bahitu dituztela azpimarratzen du. Orain Marion Elizalde etorri zaigu platora. Kaixo Marion. Iepa. Zu moduz? Ongi, eta zu? Ongi baita ere. Bueno, zu hona etorri zara ez, ze eskola berezi batean ikasten duzu, batxilergoa egiten, Galesen zabiltza ez? Atlantic College izena duen eskola nahiko famatuan gainera ez? Oain ja bai. Eta nolatan amaitu duzuan? Bueno, pues, dena hasi zen, ze betidanik nahi izan dut ikasi kanpun, ja zanentzen unibertsitatea edo batxilergoa ez nun pentsatzen, 16 urtetan ez nun nahi joan. Eta nire amari beti gustatu zaio, Erasmusen idea eta hola, eta egon ginen begira interneten, eta batin agertu zitzaigun hori, anuntzio eskola honena. Eta, nire amari interesatu zitzaigun, bion izan nire amari, ez. Ni 16 urtetan ez noi inora, ni gelditzen naiz hemen. Eta, segituzun berak lehitzen, eta bizpairo egunta atorri zaiten benga Marion. Imar dugu hori, saiatu gara, eta nire ama ez dakitze. Eta santiten, inun azkenin beregatik, berak bere bazuloko ilusio hori, eta izena eman nun. Orduan kasualitatez agertu zitzaizuen eskola hau, etzen duten lehenagotik ezagutzen. Eta gero, agertu zen kasualitatez, eta gainera nire amak, fijatu zen zen, nire aman lagun bateri Inglaterrakoa, nire ama da Inglaterrakoa, nire aman lagun bateri hartu zioten eskola hortan, nio santzun berak ez ez. Ze bere familien kondizion gatik dara santzun ez ez. Eta horregatik sonatzen zion, eta orduan santzuten eri, benga, da super eskola gana, eta nire ama ez ez. Ni hurren gortin ez noi, negan aitz mentalizata nire lagunakin joatia lekarozko, nire institutora, nire lagun guzikin, banun dena hemen, eta negon aitz konten, azkenin. Orduan amagatik, ez? Pixkat bere ilusioa zelako izena eman zenuen, eta gero zer gertatu zen, sartu alizateko ez? Ez nun imaginatzen ere, hartzen antziatela. Ez nahi, ez imaginatzen, ez gogoriken, ez deus ere. Eta azin manun izena, eta, initxun prueba guzia, eta initxun, amangati, benga bai, pasatu zara eta, ez nintzen guartzen, pasatu zara eta guain barra dugu hau, eta egiten nun, eta gero gui, aiaitu zara hori, itera entrevista Galesen. Joan nintzen Galesera, inun entrevista, en plan, ez dut inorkus bargeio berriz, noa itxera eta imordu nire bizia, eta azkenin hori da. Baina orduan frogak ez zenituen prestatu? A ber, nik usi nun jendean, eta prestatu zituen igual, urtik prestatzen hortako, kesinak ez dituzten kursilluk nola solastu jendin aurrin, kesi hona ziniten proiektu bat ez dakit nola, aietzen da iztabate bazo nolako marko handi bat inina ez dakitze, eta nahi joan nintzen nire proiektua zen, aurreko egun indidatzen nu nola, hitzaldi bat, eta joaldunan foto bat, eta jazta. Eta joan nintzen, kusten nun dena zoela super urduri, eta ni ez nun ez prestatu ez dut, zan non bira. Ez zenion denbora gehiagirik. Hori, ez nun pentsatu sobera, nintzen nerviostu eta besti bai. Eta ze froga egin behar izan zenituen? Fase desberdinak izan ziren? Bai, lehenbizkoa zantzen matentzu izena, eta bihaltzen dizkizute, ez dakit, 20 galdera, super en plan intenso jakiteko zure ideak, en plan politikari buruz, adibidez, zer daube demokrazia ahul bat edo diktadura zorrotz bat, ez dakit nola ziren, hola denak, politikari buruz, zein entzen nun, balin bat zein munduko diru guzia, holko gauzak, jakiteko nolako persona zain, eta, klaro, nik idatzi nun, espresatu nintzen, ni nahi zen bezala, baina ere bai, dena hunditu, eta, klaro, ni txikitatik ere egon naiz amakin, eta nire ama da Inglaterrakoa, eta nire aman familin, beti solastu unibertsitate buruz, beti nota onak, beti oportunidade irekiz, eta orduan haiekin
ez dakit, solastu nituen tema horiek bezala, diversidadia, eta holko gauza, eta orduan, atetzen ziten naturala. Eta kontestu nituen horiek. Gero, inbiluzia horik pasatu hori zen, jendea unitza apuntzen zen, eta hortiken nintzen zuten deskartea hundina. Eta hortiken pasatu nintzen, eta gero, ni nola, bauten pasaporte inglesa ere bai. Nintzen hartu ziaten del komite ingles. Osa que, bada... Inglesa izango bat zina hori da. Espainiakoa eta bada inglesa. Eta orduan nintzen inglesa. Orduan, iteko entrevista joan marzandu nintzen araño. Joan nintzen arata, eta... kriston proba pila, aietzen gara, eta esaten digute. Prestatu ara ginen proiektua. Nik inula aurreko gabin idatzi hitzaldi bat, nire bi aldiak bezalan, Elizalde dela aite euskalduna, nire familia zubitan, ze otxura jugun, nola sentitzen naizen aite identifikatu euskarakin eta hola, nire bai naizela inglesa, eta beti viajatu dut pila bat, beti ikusitela mundua gehiago, beti zantxuztela idea difentik, bendiken horren naizela identifikatzen ez dara eguneko egunin ez da batekin. Horreri buruz idatzen nuen hori, eta erautsi nuen joaldunana, eta hori, joaldunana argazki bat, zubiteko joaldunana. Eta hori, zantzen proba bat hori, presentu arazen nuen denan aurrin, gero antzerkik imarazen nuen, esaten ziozetan, oain imarazu antzerkia, ez dakit, imitatu barazu ez dakitze. Eta dena gola, dena begira, eta zu hor xutik, eta hasi barrazien, eta ni hain nintzen igual zitzaiten nortzagon, enun izautzen inor, zan nintzen ni, inun irri, inun dentiken, inun tontuna, eta ikusi zuten soltatzen nintzela. Eta gero ere bai, patzen zizkiguten nola, mapa batzuk, eta imara ginen zifra batzukin, eta identifikatu zen zifrak ziren, zen pobrezina, hola eta holko gauza. Ba, ez dirudi oso horretxe. Ez. Azkenin nik ez nuen ni idea, ni denak hor nerviostu eta bazakitela itxetik dena, ikasia zituztela, bat esan ziten, ikasia zitula, ez dakitzen bat datu memoriz, sateko eta nik ez nakin deus ere. Eta gero ere bain ziaten entrevista bat. Hor pertsonala, ez? Bai, eta galdetu ziaten, deskribituzu, nortzaren hiru hitzetan, eta esan nun, fe dela en plan justa. Justa, logika eta espabilatu bezala, pentsatun dela agudo. Eta gero, galdetzen ziaten, taza batekin zeiten altzu. Eta imagin, momentu zaten, hori taza bat, zeiten altzu tazakin. Eta hasi garra zinen hor, edan ura, edan kolakao, hautsi eta beste zera, holko gauzak. Eta inbara zinen, inventu. Eta galdetzen zuten zure familien kondizioa eta hori, eta bekana ere bai, ze beka batzuri ere bai, eta hori. Bueno, orduan ezin dira ez dara ez, gehiagi prestatu azkenean da zure pertsonalitatearen arabera, ez? Nola pentsatzen duzu? Nik uste sobera pentsatu zutenak hori zantzela faiatu ziena, oroitu barra ze ikasi zuen eta hori. Eta gara ipatu duzu, zuian zinela komite ingelesaren partetik, hori zerra, herrialde bakoitzetik hartzen dituztelako... Hori da, batzuk. Orduan, Espainiatik hartu zituzten batzuk, eta klaro, hartzen dituzte batzuk, eta gero nire eskola da kate bat. Orduan, mundu guztitiken bakire, dakit 16, 15 eskola. Eta orduan, Espainiatik hartzen dituzte, imaginatu, 10, ez dakitzen bat diren, gutxi godo. Eta orduan, joaten dikire eskola trifentetara. Sakabanatzen, no? Hori da. Eta, jakin zenuenean hartu zintuztela? Nola jaso zenuen albiste hori ze? Ez zenuen nahi, ez? Nik ez nuen nahi, nik zanen amari hartzen badiate, ama ez, gelitzen nahi hemen, zantzen eretako pixot, arrotasun hori hartu diate, jende hau nintzen tartik, eta deitu zeten nire amari, eta nire egon eskolako autobusin, itxera. Eta deitu zeten nire amari, eta deitu zeten niri, eta esantzen hartu dizute. Eta gero ditu nintzen egin xok. Barrentiken banekin inula ongi, minio, ditu nintzen egin xok, eta ez nion ikasi nori izan. Porque maten ziten beldurra satia jendiri eta gero ja hartzia, distantziatzen niretaz ezala. Eta horren nion inori izan,
lagunerita bai, eta gero, pues hori. Eta nola izan zen, ez dut joan nahi, fase horretatik ez, joango naiz? Pues hasieran zan nion ama, ez. Gaina, santziaten martxoan, eta zen iraian joateko. Eta zan nion amari, ez. Eta, bueno, polliki, pues, karo, eskolak, hasi nintzen, pues, interesatzen eskolari buruz. Eta, pues, lehitun gauza unitz, bere ideologiak, eta, pues, azkenik ire, pues, eskola guztitan beharko zirenak bezala. Interesatzen zitzaizkiten ikasgaiak, baziren ikasgai difentik, politika globala adibidez hemengo batxillerkotan ez da maten. Eta, pues, holko gauzak pues, interesatzen zizkiten eta gero ere bazitun pilaka oportunidade, osake, iten altzen nuen, kesi, dentetik. Nahizun aktibidadia, baduzu hor. Kriston extraeskolar pila, pues, nik ite dut balet txikitatiken. Eta han behitu nuen, eta bazen dantza talde bat, baziren surfiteko, ze klar, gu badugu playa pribatu bat ere bai. Playa puska bat guretzat. Eta horre ere surfiteko dentatik bazen, eta pilako gainera behitu nuen, eta hortiken unibertsiadera eta joateko da, bentaja. Aguru baiet. Eta orduan erabaki zenuen joatea, eta urte bat egin duzu. Orain hasiko duzu ez, bigarren urtea, batxillergoa delako. Eta zer moduz lehenengo urte hori? Hasieran era unun kriston impactua, ze, claro, ni beti ni zen naiz hija unika, ez dut nahi arrebiken. Ni, pues, bizi naiz ongi, bizi naiz nire itxin, bagun nire logela, beti, pues, gurasu, pues, tratatzeate ongi, eta haietzen naiz, eta esaten diate logela lau personakin. Eta ni, Eta, pues, hori, kostatun zait pribazitate falta hori. Karo, ni ez naiz lokartzen amarta nahiek bezala. Eta orduan, pues, argi guzik itzalik, ez da soinurik amartatik aurrera eta zuzaude hola. Pues, ez zintzu deusin, ez zintzu ez ikasi. Da hori, pues, adaptatu behar zandu naiz bestin bizitza hori da. Eta azkenean, orain? Hasieran kostatu zitzaiten. Eta gero, erdian ibili nintzen ongi, ze, klaro, gustatzen zait ikastia, hango asignatura gustatzen zait ekonomia. Por ejemplo, ez nuen inoiz ikasia eta aietu nintzen horretzen ikas nuen, eta gustatu zen pila bat, eta sartu nintzen pila bat, pues, ikasketetan. Gero, ja, koronavirusa dela eta egon barzandu nintzen uste nuen amio denbora gehiago han. Entzertua bezala, ezin ginen ate. Eta orduan, han, pues, ja, bukaeran ja nekatu nintzen pila bat, nahi nun ja, deskonektatu, da, haitz intenso, zuen naten zara goizin, joaten zara klasetara, eta egun guztia, bat jozu gauzak egiteko, gaueko amekak arte ezintzu hartu zuretzat denbora bauzuk esi. Hitzaldi bat honekin, bilera bat honekin, antzerki bat arekin, praktikatu gara ez dakitze, klase partikular ez dakitze, egoten zara tope. Eta azkenin da, kanpaldi bat zatia, 24/7. Eta kurtso osoa. Hori da. Bueno, orduan orain ez, da ongi sentatuko zaizu, eskantzatzeko. Eta mainago urduri berriz joateko. Berriz buelta, ez? Hori, espero dut zatia tarte bat tortzeko bueltan, ez zatia abendu arte. Baina hori koronavirusaren arabera izango da, ez? Eta bakunatu behar naiz, nago erdi bakunatua eta horrekin igual laguntzen digu. Eta han egin duzun ikasturte horretan, zeintzuk izan dira agian desberdintasun nabarienak. Alde batetatik, ikasketen aldetik eta gero aparte ere ez, agian jendea ikaskideak ere oso desberdinak izango ziren. Bai, nik usten dena ere bai da, bada jende honitz, baduna bere dirua. Eta, ikusten dut igual berein familitatik endo, ez dira deldu suelto bezala, eta orduan esan nahi etzen kire eta bada kriston desmadre. Da lehenbizko aldia dena, daude suelto, daude ez dakit. Eta baita ere, jendia da, solastantzu beretaz edo zer gauztaz. Osea, zuk solastantzu persona batekin, batxire, ez dakit zema nazionalidade, mina unitz, 80 edo hola. Osea, nazionalidade, zuk solastantzu persona batekin eta kontatzeizu bere bizia. Eta orduan, ikaste duzu pila bat, osea, batxire gauzak, osea, ez nitula inoiz imaginatuko, pasatzen direla mundu hontan, eta beraiek kontatzen dizkigut eta guartzen zara ez da bakarra urrun. Osea, nik ikusi dut jendia sufritu duen hori, ikusi dut beraien bizia do
abetsak ere bai, solasten dut beraiekin, eta baute bizi bat pelikulatakoa bezala. Orduan, pues hori ikasten zu jende guztitaz, haunitz. Eta ikasketen aldetik? Niri behetin zaizit erraixak ikasketak, betitik. Eta gainera nik nasartzen 3 hizkuntza, pues inglesak laguntzen dira pila bat. Iruditzen zaitena exigentzia hundia, osea... Hemen baina asko zera. Bai da, aitz. Zaila eta gainera ez da bakarriken azterketat. Osea, ebaluatzen da dena, ebaluatzen da, batxezu, hemen uste dut ez dakit ez nahi zegoen hemengo batxiller gumino, han batxugu proiektu alde guztitatiken, udan ere bai inbarzan dut proiektu eder bat, hori. Eta ere bai, adibidez badugu politika global, badugu ekonomia badago, ekonomia maten da modu diferentin, maten da, ez dakit da, ikusten du, futururi begira, nola zamar diren gauzak, nola hobetzen atxugun gauzak, munduko problemak debatitzen dugu, gero ere bai, naturalezan eta nola laguntzen aldugun hori, kambio klimatiko ginta, hori ere bai ikasten dugu, egiten dugu proiektuk laguntzeko, praktikoagoa da, gian. Hori da, laguntzeko immigrantik eta hola, egiten dugu prestatzen dugu, adibidez imar dugu guk, han bada jendia sufritu duna hori, immigrante zatia. Eta orduan beraien ipuña, beraien pasatutako gauzak idatzi, eta liburu bat argitaratu behar dugu, eta horrekin dirua bilu laguntzeko immigrantiri eta hola. Eta botatzen duzu zerbait faltan ikasketei dagokienez, hemengoa? Euskaraz ikastea beti izan zait. Euskaraz ikastea da baitz polita. Bino, klaro, Euskal Herrirako. Gero, kanporako bihartzu beste zerbait. Bueno, denaren harremanak mantenduko dituzu, ez? Eta hitz egingo duzu, etxekoekin, lagunekin. Bai, haunitz. Eta ikasketetan ere bai igual, botzuz faltan irakasleen hurbiltasun hori. Hemen bade, nire eskolan ni egondo naiz eskola txiki batin. Eta orduan, kriston hurbiltasun irakasleekin, han da pixkot urrutigo bezala. Bueno, denaren esango zenuke pozik zaude hartutako erabakiarekin, eta... Bai. Osea, a ber... Gogorra ez, agian? Da gogorra, da hitz gogorra joatea bizitzera, beste toki batera, eta gainera denbora luzez. Ez da zan prozesu mantxo bat, zan da egun batetik bestera, pum. Eta inbeste exigentzia ez, ikasketei dagokienez. Eta klaro, da kanbioa hori, da kanbioa hizkuntza, da kanbioa ikasketak, da kanbioa bizitzeko manera, da kanbioa janaria, da kanbio klima, dena. Eta hurrengo ikasturtean gainera ez, Espainiako printzesa Leonor ere han izanen da ikasten. Ala omen, bai. Eta horrek zuei zer suposatzen dizue beste ikasleei? Aurregotiken egona dire realezako jendiak hor ikasten. Nion niretako azkenin eduitzen zait, eskolak irauzi du bere fama, merezia ere bai. Eta hori, nire ez, iten dia ilusioa, obviamente, izautu hor dutelako printzesa, nio aldi berin, iruditzen zait sartu balin badela eskola hontan delako, dela berak badulako idea batzuk nire berdintzuk hori. Eta, orduan, neut izautu beste persona bat, da Espainiakoa, bat jogu gauzak in komun, zanen du nire ideologia antzekuk, eta hori neut izautu. Orduan pertsona normal bat bezala? Bueno, ez, ze bereziki ez, interesa sortzen dizu. Hori eta printzesa bat da, azkenik. Osea, izautu hor dut printzesa bat, iten dira ilusioa jakitea, ze txampu ibiltzen duen, ez dakit, holko gauzak doi ikustia, ez dakit, gero futururako ere esatia izautzen dutela printzesa. Denen agian horrein eskola ez, ari da famatu egiten bakarrik bereagatik, hori da. Eta, azkenin, iruditzia ere bai, pixkot maten dira, iruditzia, igual eskola ez dela egiten manera hobekinan, ari da egiten kriston guri bializ egiten email bat, printzesa tratatu horra dugula bezala, normal, zamarela, eta gero guaina egiten kriston buma berari urruz, eta nik sentitzut, printzesa tortzen da nigen gure eskolara, sentitu harra dela, super begitzen diotela denak, kanpokoa bezala, horregatik gustatuko zitzaieke, litzaiake berak ere zatia gu bezalako. Normala. Hori da. Sentsazio bat, gutxinin zatia beste bat bezala, ez beti zatia zentrua bezala. Orduan, espektatibak dituzu horrekiko, ala, beste edonor bezala?
Nik espero dut lehenbizko igual hilautetan pues, pixko baino gero normalizatzea eta gero bera egotea denakin batera, normal, eta pasatzea berak ongi, ez? Hori da, bestela gaixua bestela. Eta, bueno, urrengo ikasturtean nolakoa aurre ikusten duzu? Esan duzu, espero duzula, ez? Gehiago itzuli alizatea. Hori, eta, pues da, 10 aldiz exigentegua. Lehenengo hau baino? Bai, da segundo batxiller, da ja selektibidaderako, hango selektibidaderako prestatzen, eta hori. Eta prest, zaude? Bai, indut deskanso ederra, udan, intxut lanak, aurreratu txut lanak, eta hori, pues, aber zer moduz. Eta behin batxillergoa amaituta, ze plan dituzu? Gustatzen zait ekonomia, legea eta politika eta hola. Eta ere bai, matematika eta finantzak eta hola. Osea, nahiko nuke joan unibertsitatera, eta nik uste bueltator naizela Espainiara. Bai, itzuli. Bai, nik uste baiet. Osea, jaintxut 2 urte kanpun, izautu dut zer den bizitzea kanpun, eta negut itzuli hona. Osea, nik badakit Euskal Herria eran nire tokia, negut bizi hemen. Mino, unibertsitatea, pues, inen ondo Bartzelona, ondo Madrilen, pues, bai, jirelako, igual, eskaintza gehiago, eta negut ikasi, negutin doble grado bat uste dut. Edo legea eta ekonomia, edo politika eta ekonomia, eta gero igual sartu holko zerbait. Ez nago seguro gainiken. Bueno, baina agian ez, batxillergoko exigentzia altu hori eta gero unibertsitatea ez daizu irudituko hain zaila. Ez dakit zeren unibertsitatea. Espero dut zatia, hori, gustatzia, hain ez nahi ikasten, eta sea llevadero. Eta gero epe luzera, orduan zure burua Euskal Herrian ikusten duzu bizitzen. Bai, osea, txikitan zan nuen Inglaterra, ze beti joaten nintzen alata egu berritan eta hola, eta orduan zen toki polita, baina guain, nagola han, eguldia eta, osea, egitan. Bueno, hemen ere... Bai, udau zan da txarra minio. Bai, nik uste nahi hemen. Orduan izan da esperientzia bat, ez, aprobetxatuko duzuna topera. Eta gero unibertsitate hon bat ineo txartu, eta gero, pues, ikusko da. Primeran. Mila esker orduan etortzagatik eta kontatzagatik pixkat zure esperientzia eta eskola honen inguruan. Infamatu egiten ari dena ez, orain. Hori da, bai. Primeran joan dadila guztia etorkizunean. Eta egonen gara beste batean. Pasa gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, asteazkenean, temperatura barnealde osoan igo egingo da, eta beroa egingo du. Ebro bailaran maksimoak 35 gradutara igoko dira, eta 30 gradutik gora ibiliko dira barnealdeko gainerako lekuetan. Kostaldean, brisa sartuko denez, beroenak 25 edo 26 graduren bueltan ibiliko dira. Zeruan, behe-hodeien tarte batzuk agertuko dira ipar partean goizean. Arratsaldean, zerua garbiago egongo da. Hegoaldean giroa eguzkitsua izango da goizean, baina arratsaldean bero-hodeiak garatuko dira eta baliteke zaparrada trumoitsuren bat botatzea, eta Nafarroan txingorra bota dezake. Bihar, ostegunean, beroa izango da nagusi barnealde osoan. Ebro bailaran neurtuko dira temperaturarik altuenak, 35 gradutik gora, eta Nafarroa hegoaldean baliteke 40 gradutara hurbiltzea. Lurraldearen gainontzeko lekuetan, kostan izan ezik, 30 gradutik gora kokatuko dira maksimoak. Zerua hodei gutxirekin egongo da, eta lehen eta azken orduetan behe-hodeien tarteak agertuko dira ipar partean. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da goizean, eta arratsaldean iparraldetik finkatuko da bizituz. Kaixo, Maitena, zer moduz? Kaixo, zer moduzuek? Ongi, hemendik dena ongi. Zu zer moduz? Oso ondo, lanpetuta orain dudan. Bai ez, bueno, egun hauetan hemen txaloatik izan ditugu antzerki talde batzuk, ez, kontatzen oinak hodeietan programan parte hartuko zutela, eta zu programa horren koordinatzailea zaitugu. Bai, oinak hodeietan hori bigarren edizioaren, aurten bigarren edizioa izango dena, bai. Eta, bueno, nola doa momentuz jaialdi hau edo programa hau?
Oso ondo, aste bat daramagu orain arte, ostegunetik igandera doa programa buztuoko 4 asteburutan, eta pasaren astekoa oso polita eta oso ondo joan zen. Ordu momentu helburuak betetzen zabiltzate? Bai, helburua bada, helburu nagusienetako bat, eta horrela jaio zen programa bada, arte eszenikoen sektorea laguntzea, pandemia zela eta pasaren urtean egin ziren lan mai talde batzuk, eta hortik atera zen, Nafar Gobernua, Falo Arte Fundazioa, eta baita arte eszenikoen elkarteen artean sortu zen ideia hau. Zen idei berri bat, baino, saiatzen zena nolabait arte eszenikoak laguntzen garai hauetan, ez? Pandemia dela eta, ez? Pandemia zela eta, hori, ekitaldi asko bertan bera geratzen zirenak. Orduan programa hau nola batez ere, ia denak ekitaldi guztiak kalean dira, aprobetxatzen dira Nafarroako leku ederrak, eta, horrela sortu zen, beraz, helburu hori, nolabait oso garrantzitsua da, eta pasaren urteko programa ondo atera zenez, horten ere jarraitzea erabaki zuen Nafar Gobernuak eta Baluarte Fundazioak. Eta, toki ederrak, baina baita ere, agian herri txikiak, ez? Edo normalean halako ikuskizunak jasotzen ez dituzten herriak. Bai, badira, zentzu horretan ere bi helburu bata da hori, leku ez konbentzionaletara joatea, arte eszenikoak normalean egiten ez diren lekuak, adibidez, monasterioak edo horten hori, bila romana batean, aize errota batean, ibaian, horrelako lekuak, eta zuk esaten duzun bezala, leku ere txikietara joatea, ez? Herri txikietara, non kultura heltzea, zailagoa den. Orduan, esan duzu ez, momentuz ongi doala jaialdia, eta iazko edizioarekin konparatuz, somatzen da desberdintasunik, agian aurten zakit, lasaiago gabiltzala, ala iaz ere oso ongi atera zen. Iaz, azkenean, programa hauek lehenengo aldiz egiten direnean, aurten ere bigarren aldia da bakarrik, eta ez da erraza izaten pixka bat ezagutzera ematea, ez? Hori beti zaila da, baina nabaritzen duzu, noski bigarren edizio izan da, hori pixka bat lortu dela, ez? Pixka bat. Baina, badakigu hori lortzeko, behar direla edizio asko, ez? Baina, eta hori erantzuna herrietan, eta horrela oso polita izaten ari da, herri txikietara joan garenean, herria joan da, eta hori laguntza ere pilo bat, ez? Beraz, hori oso... Eskertzen dute eta eskertzen dugu, ez? Beraien laguntza. Beraz, zentzu horretan oso ondo bai, oso posible. Eta nola egin duzue aukeratzeko orduan, ez? Ze taldek parte hartuko duten eta zein herritan egingo den? Taldeak, konpainiak, izan zuten egon zen deialdi bat, non konpainiek bidali zituzten beraien proposamenak. Orduan, proposamen ugari jaso ziren, 40 bat edo, eta hortik noski aukera egin behar zen, zedena ezin da programatu. Orduan gero lekuen arabera ere egin zen pixka bat bikotea, ez? Lortu nahi duguna da, konpainiaren proposamena eta lekua ondo eramatea, ez? Dakit, harremana izatea edo... biak ederrago izatea elkarrekin egoteagatik, lekua eta proposamena. Orduan, lekuak pixka bat, zeuden, helburu batzuk, hori zuk esan duzuna, herri txikietara joatea, edo zonalde batzuetara bereziki, eta hortik, begiratzen dira lekuak, eta ikusten direne leku, hori, xarma edo bereziak direnak, eta ez oso ezagunak direnak, hor egiten daukera, eta gero, hori, konpainien eta lekuen bikoteak, ez, sortu. Eta esan duzu ere ez, hau sortu dela pandemiagatik, nolabait arte eszenikoek ez, bultzada eta laguntza hori behar zutelako. Dena den uste duzu agian denboran mantenduko dela, naiz eta normalitatera itzuli, ala gauza puntual bat da? Ni ez naiz horren arduradun, erabaki horren arduradun, baino nik esango nuke baietz. Nik uste dut Baluarte Fundazioak baduela programa hau jarraitzeko nahia,
eta horrela dirazi zuen, beraz, pentsatzen dut baietz, baina, bueno, ez da nere erabakia hori. Denain ez, naiz eta egoera normaldu, arte eszenikoek agian, edo behintzatez, zenbait konpainia txiki, kalaberrik laguntza ere beharko dute, ez? Jarraitzen beharko dute. Bai, noski, nik uste hori izan dela programa honen ere gauza oso ona, ez? Pandemiatik sortu zen gauza berri bat, baino jarraitzea erabaki da, beraz, hori pozik egoteko da. Izatea udan alako programa bat, non arte eszenikoak ikus ditzakegun, eta pandemiatik sortuta, zerbait ona ekarri du, Bai, eta oso, egia da, konpainiei lana ematen diela, bolo bat, funtzio bat, baino garrantzitsua da guretzako ere arte eszenikoak, Nafarroan ditugu arte eszenikoak, pixka bat baloratzea, ez? Eta ikustea, programa batetan bakarrik, ze proposamen ezberdin daudeen, eta ze kalitate honezkoak, artista bikaina ditugu Nafarroan. Beraz hori ikusgai izatea garrantzitsua da, programa artez. Bai, eta herritarrek ere eskertuko dute, ez? Agian, oporretan ez doazenek, hemen gelditzen direnek, haien herritik gertu edo agian, ez, toki politetan, halako ikuskizunak egotea, eskertuko dute. Bai, eskertzen dute, ze azkenean zerbait berezia da, ez? Gertatzen den zerbait berezia, orduan hori eskertzen dute, eta gero polita da, ze askotan badugu publiko oso ezberdina, ez? Badago pixka bat herritik, ez? Egiten den lekutik gertu dagoen herriaren jendea, baino baita ere daude turistak, adibidez Espartza Zaraitzun igandean izan genuen publikoan, zeuden katalanak, ez? Handik zeudela oporretan, zegoen herriko jendea, egon daiteke ere, konpainia hori ikusi nahi duen jendea, ez? Hortara doala bereziki, beraz hori ere polita da, ez? Publiko oso anitza dagoela ikuskizuen. Eta guzti hau koordinatzea oso zaila izan da? Beno, asko gustatzen zaidanez, iruditzen zait hori, konpainien proposamenak oso onak dira, lekuak ederrak dira, beraz oso lan polita da egitea. Zaila izaten da beti aukera, ez? Aukeratzea beti zaila da, eta saiatzen garena da, lehen esan dudan bezala, lekuarekin ondo datorkion proposamena aukeratzea, eta gero aniztasuna izatea programazioan, ez? Daude zirkoa, magia, dantza eta antzerkia, disiplina guztietatik proposamenak egotea, euskaraz ere proposamenak egotea, horrekin aukera egitea zaila da, baino, saiatzen gara hoberen egiten, ez? Eta, segurtasun neurriak betetzearenak horrek lan ekstra suposatzen dola, ohituratuta gaude eta nahiko erraza izan da. Kasu honetan, aforoak ez dira oso handiak, 100 pertsona gutxi gora bera sartzen dira edo badaude ikuskizun bakoitzean, kalean egiten dira, hori, noski, holkien arteko pixka distantzia, maskarilla erabiltzen da, beraz, nik uste oso ziurra dela ekitaldia eta zentzu horretan lasaitasun asko ematen digu horrela izatea. Eta, suposatzen du, baino ez hainbesteko lana, ez? Eta adibidez, sarrerak eskuratzeko orduan hori lehenagotik egin behar da, ez? Online. Bai, hori da. Baluarteko web orrialdean, badaude sarrerak eskuratzeko web orrialdea, aukera. Baita lekuetan ere, lekuetan ordu bat lehenagotik hartu daitezke sarrerak, eta baita lehiatilan, baluarteko lehiatilan ere hartu daitezke. 2 euro balio dute, bada zerbait oso simbolikoa, baina, aforoa kontrolatzeko, sarrera nola aforoak oso txikiak diren, benetan joan nahi duena joatea, hori, aforoa txikia da. Bale, primeran. Orduan ez, ikusleek, programa beti ere online begiratu daiteke, eta agertzen da, ez? Egunetan, zein ordutan eta zein emanaldi egonen den. Eta animatuko dugu, ez, jendea? Bai, animatuko dugu, ze benetan esperientzia berria eta polita da ikuslearentzat ere, ze
ezagutuko du leku bat, igual ezagutzen ez duena, baina ezagutuko du artearen bidez, ez? Gure konpainien, arte eszenikoen konpainien bidez, eta hori beti bada esperientzia, pasaden urteko esperientziagatik esan dezakegu badela zerbait berezia. Ez da berdina antzerki bat basoan ikustea edo eszenatoki batean, arrunta batean. Ez da berdina eta horregatik animatzen dugu asteuetan ikusleek ikustea, gure emankizun hauek. Bai, momentuz ez denek baloratu dute ongi, orduan zerbaitengatik izango da. Hori da. Vale, mila esker. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Besarkada bat. Agur. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko, artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker egoteagatik eta bihar artean. Jantzisa zugona Tantzuna iziak horazpin dihona Jantzisa zugona Zapaldu ibili eten bidia Garraskatu zure hortzak Neri entokian igo Trapuzko zaldi basatira Ez izan bildurutia Batzutan gona eta gustatzen Gau ez bakarrik ibiltzia Bestetan oixe da gustatzen Zaiona gona Mari mandona Dona Erresa zaizu ba, nerian ertza altxatzia Ai, nere grina epaitzia, gerriak entzia Dakiten gutxia, kuskuseatzia Nitaz dezun irudila juzkatzia Batez ere, hile gris jaio herria Ederotasuna, grina, alina Batez ere, grina epaitzia Errexata, grina epaitzia Ai, nere grina epaitzia Errexata, grina Baino behin bada ere Jantziza zugona bakarrik ta isilik eingo dezu hoi ondona Aiziak azpian diona ze ona Aigona, Mari mandona Ez aio gustatzen gauez galduta sentitzia Bestetan azpildura kuskaka Ekartze izkillo izar guztiak zaila da Aurre ikustia zena izunik esatia Aizpa
lengusu laguna, amona aiona, jantzi zutzuria, gizona jantzikona, baino eskatzia inuko abandona. Ezin da eman gona, aizia tan ere artian dona, gona aizia tan ere artian dona, gona aizia tan ere artian dona, ezin da eman gona, aizia tan ere artian dona, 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 gatona, gona aizia ere artian dona, ezin da eman gona. Jantzi zazugona, tantzuna iziak horazpindi hona, jantzi zazugona, zapaldu ibili ezten bidia, garraskatu zure hortzak, neri entokian igo trapuzko zaldi basatira. Ez izan bildurtia. Batzutan gona eta jo gustatzen, gauez bakarrik ibiltzia. Bestetan hoixe da gustatzen, zaiona gona, gona, mariman dona. Dona, dona, erresa zaizu ba, nerian ertza altxatzia, ai, nere grina epaitzia, gerriak entzia, dakiten gutxia, kuskuseatzia, nitaz dezun irudila juzkatzia, batez ere hile gris jaio herria, ederotasuna, grina alina, batez ere grina epaitzia, errexata grina epaitzia, ai, nere grina, grina epaitzia, errexata grina, grina, baino behin bada ere, jantzi zazugona, bakarrik ta isilik eingo dezu hoi ondona, aiziak azpian diona ze ona. Aigona, mari mandona, ez zaio gustatzen gauez galdu da sentitzia. Bestetan azpildura kuskaka, ekartzeizkio izar guztiak zaila da, aurre ikustia, zena izunik esatia. Aizpa, lengusu laguna, amona aiona, jantzi zutzuria, gizona jantzikona, baino eskatzia inuko abandona. Ezin da eman gona, aizia tan ere artian dona, gona aizia tan ere artian dona, gona aizia tan ere artian dona, ezin da eman gona, aizia tan ere artian dona, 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 gatona, gona aizia ere artian dona, ezin da eman gona.
utzi bere horretan. Inork baldaki zeri esaten zaion egi, ez euki bildurrik ez jakiteari. Utzi bere horretan zerretako analizatu, zer da sudur bat aurpegirik gabe, triangelu bat erabat inerete. Ibai erretzera iri erdian, zakur gutxi batzuk juten dira, intxusapigan gordeta, inork ez ditulako ikusten. Eta urak aldian, opariak ekartzeizkiela guainetan zaidaudenean, zer da batu gintasuna animalion arretian, eriotzaren agurrigian, triangelu bat erabat inerete. Noiz behinka utzi bere horretan, ez geatzeko etorri, aztu ikentzaigu hori. Analisia zientziarena da, baino zu etzea hemengua, zuk utzi bere horretan. Zientziak eritzia behin ta berriro aldatzen duen bitartean, zu etzea hemengua, etzea hemengua. Ibai erretzera iri erdian, zakur gutxi batzuk juten dira, intxusapigan gordeta, inork ez ditulako ikusten. Eta urak aldian, opariak ekartzeitula guainetan zaizaudenean, zer da batu intasuna animalion arretian, eriotzaren agurrigian, triangelu bat erabat inerete. Arteko distantziarik motzena, maletik
gabe zeharkatzen da harririk gabe harrituta. Goizez askatzen dana gauez eguntzen da aldrebes da aldrebes da esku huts batian zekabitzen da esku huts batian esku oso bat esku esan beste huts bat mi esku huts bat mi esku huts bat mi esku bidaia bat. Bi gorputzen arteko distantziaik luzeena begiak itxita zeharkatzen da ezurretako argia piztuta puntuen artekoa kantua bidaia bat da zer da marra zuzena lurra boroila bada iskukua askatzen danian zekabitzen da kabi huts batean mundu txopat esku osan beste huts bat mi esku huts bat mi esku huts bat mi esku bidaia bat bidaia bat bidaia kantua bidaia bat da zer da marra zuzena lurra boroila bada iskukua askatzen danian zekabitzen da zekabila kabi huts batean mundu txopat esku osan beste huts bat mi esku huts bat mi esku huts bat mi esku Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.